Harro-harrorik gelditu zen Tximu nagusia guzurrezko handikeriarekin. Eta galdetu zion egiazalea zen gizon bigarrenari: "Ta zuk zer diozu?" Zioen honek bere artean: gezurra esan duenari ematen badiote hemen halako saria, nolakoa emango ez zaio ba egia esaten duenari? Erantzun zion bada: zu eta hemen zaudeten guztiok zarete tximu batzuk, eta besterik ez. Haserretu zitzaion erregeren izena entzun nahi zuen tximu nagusiari, eta diotza: zer? Zatoz hona nor garen agertzera? Ez eman niri erregetasuna eta horiei handikiena? Tximu hutstzat eman, hil behar duzu, hitz egin ez duzulako nire gogora. Hala hil zuten egia esan zuena, eta saritu gezurti handia. Ipuin honek salatzen ditu lurreko asko. Gezurti, hitz labainzaleak, bihotz tolestua dutenek, igo ohi dute sarri leku goietara, agindupetik agintari izatera. Eta egiazaleak, gezur gorrotokoak, bihotz garbikoak, jo ohi dute goitik behera. Eta asko alditan gezurra da saritua eta egia zapaldua. Baina gorde zaitez hitz labainetatik eta alde egizu gezurtietatik.